Da LAB, SATSE, Comisiones Obreras, UGT eta SME sindikatuek Osakidetzaren desegitea salatzeko eta langileentzako baldintza duinak eskatzeko. Sindikatuen arabera, Osakidetzaren arazoak egiturazkoak dira eta ez pandemiaren ondoriozkoak, Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako sailburuak adierazi izan duenez. Hala, berehalako konponbide sakonak galde egingo dituzte mobilizazioetan. Horrez gain, Osakidetzako garbiketaz arduratzen diren enpresetako langileak greban dira ere lan baldintzak sare publikoarekin berdindu ditzatela exigitzeko. Kaixo eguerdion, maiatzak 18 ditu gaur eta honekin batera greba eguna dute Osakidetza osoan osasun sistema publikoaren desegitea salatzeko eta langileentzako baldintza duinak aldarrikatzeko. Jaurlaritzak zerbitzu minimoak ezarri ditu, baina edonola ere Osakidetzaren egoera larria eta negoziazioaren blokeoa salatzeko milaka lagunek protesta egin dute. Sindikatuen arabera, Osakidetzaren arazoak egiturazkoak dira eta ez pandemiaren ondoriozkoak, Gotzone Sagarduik sailburuak adierazi izan duenez. Hala, berehalako konponbide sakonak galde egingo dituzte mobilizazioetan. Sindikatuen arabera, greba gehiago egingo dute bihar ere. Bestetik, 3 dolu egun ezarri ditu Orioko udalak Maria Lourdes del Hoyo emakumearen hilketa matxistarengatik. Haren bikotekide ohia da ustezko hiltzailea eta Josu Erkorekak segurtasun sailburuak adierazi duenez, gizonak eskopeta bat manipulatu zuen bere bikotekide ohia hiltzeko. Asteartean galdu zuen bizitza Maria Lourdes del Hoyok eta hilketa matxista salatzeko 100 lagunek elkarteratzea egin zuten atzo mugimendu feministak deituta. Erasorik ez erantzunik gabe askeak izan nahi ditugu. Minaren aurrean familiarekin eta Lourdes gogoan zaitugu leloen albora batu ziren herritarrak erakundeetako hainbat ordezkarirekin batera. Txalo zaparrada batek hautsi zuen 15 minutuko isilunea eta samina agerikoa zen elkarteratzean. Bestetik, elkarteratzea egin dute Bilabonako eta Zizurkilgo udalek deituta, bikote batek jasandako eraso homofoboa gaitzesteko. Azken nahi izan dugu, horrela mintzatu da asteburuan Bilabonan jipoitu zuten bikotea. Bilabona eta Zizurkil lotzen dituen zubian agerraldi instituzionala egin dute eta biktimez gain bertan izan dira 2 herrietako udal ordezkariak. Elkarteratzera jendetza bildu bada ere, isiltasuna izan da nagusi lehenbiziko 10 minutuetan. Jarraian udalek aniztasunaren aldeko aldarria egin dute. Arabako zahar-etxeetan ELA eta LAB sindikatuek grebara deitu dute. ELAk eta LABek 2 greba egun deitu dituzte Arabako adinduen egoitza pribatuetan eta etxebizitza komunitarioetan. Maiatzaren 15ean patronalari aurkeztu zioten proposamen bat, baina ez dute erantzunik jaso oraindik. 4 urte baino gehiago daramatzate sektore honetarako hitzarmen bat eskatzen. Sindikatuek sektore feminizatuko langileak eskertzeko eta baloratzeko premia aldarrikatu dute. Maiatzaren 23an manifestazioa egingo dute Gasteizen goizeko 11etan plaza berritik Aldundira. Maiatzaren 24an berriz 11etan elkarretaratzea egingo dute Los Desamparados plazan. Bestalde, Bizkaiko nagusien egoitzetako beharginak asteleneaz geroztik greban daude maiatzaren 25 arte. Eta maialen iriarte, EH Bilduren Gipuzkoako aldun gaia Gipuzkoan etxebizitza bat lortzeko eta alokairuen prezioa mugatzeko alderdiak dituen lehentasunak azpimarratu ditu. Alokairu prezioak mugatu egin behar dira eta orain badugu horretarako aukera. Madrilen etxebizitzaren inguruko akordioak hori guztia baliotzen digulako eta hori guztia aurrera emateko aukera ematen digulako. Horrekin, Gipuzkoan alokairuen igoerari topea jartzeko aukera izango dugu eta egon daitezke 15 herri Donostiaz gain aukera hori egon daitekeenak eta batzuk aipatzearren aipatuko dizkizuet Zarautz edo Astigarraga edo Elgoibar adibidez, baino gehiago ere badira. Bestetik, Nora Abetek PSren Bilboko alkategaiak hirian etxebizitza bat lortzeko alderdiak dituen proposamenak azaldu ditu. Etxebizitza
sozialiston lehentasuna da, eta hala adierazi dugu atzo onartutako legearekin eta Euskal etxebizitza legearekin. Pertsona askorentzat zaila da etxebizitza aurkitzea, gazte askorentzat zaila da emantzipazioa, eta guk sustatu behar duguna da etxebizitzaren eskubidea. Etxebizitza gehiago izatea, alokairuan eskaintzea, eta gero eta aukera gehiago ematea Bilbo hobea egiteko. Azkenik, Aritz Korsitok Elkarrekin Podemosen Beasaingo alkategaiak ere alderdiak etxebizitzari lotuta dituen proposamenak azaldu ditu. Gure asmoa etxebizitza eskubidea bermatzeko neurri ezberdinak hartzea. Alde batetik, hutsik garen etxen zerrenda bat egin nahiko genuke, alokairun merkatura ateratzen dituzten jabei hobarik eman, prezioak jaisteko. Gero Beasain, eremu tentsio duen izendatu nahiko genuke baita, alokairun eskua sartu ez izateko, eta azkenik alokairu sozialeko parke publikoa handitu egin beharko litzateke. Eta hasi da Iker Gazteren 5. edizioa. Udako Euskal Unibertsitateak beste urte batez Euskal Ikerlari gazteak bilduko ditu haien ikerketa lanak aurkeztu ditzaten. Topaketa atzo hasi zen eta bihar arte izango da Donostiako Kursalean. 200 ikerlari baino gehiago bilduko dira eta aurten gainera euskarazko 155 ikerketa lan aurkeztu dituzte. Pandemia ostean mugarik gabe egindako lehenengo ikergazte izango da, eta Kongresuko koordinatzaile Olatz Arbelaitzek nabarmendu duenez, ikergazteren esentzia berreskuratu dute. Ikertzaileen artean sortuko diren harremanak bultzatuko dituztela nabarmendu zuen koordinatzaileak. Hain zuzen, horixe baita Kongresuaren sedetako bat. Ikertzaileek elkar ezagutzea, modu horretan gazte ikertzaileen sarea bizirik iraun dezan. Eguneko titularrak aipatuta, heldu zaiogun eguneko gai nagusiari. Greba eguna dute gaur Osakidetza osoan osasun sistema publikoaren desegitea salatzeko eta langileentzako baldintza duinak aldarrikatzeko. Jaurlaritzak zerbitzu minimoak ezarri ditu, baina edonola ere Osakidetzaren egoera larria eta negoziazioaren blokeoa salatzeko milaka lagunek protesta egin dute. Greba dute Osakidetza osoan osasun sistema publikoaren desegitea salatzeko eta langileentzako baldintza duinak aldarrikatzeko. Ikusten dugula jarraipen oso zabala izaten adira orokorrean, bereziki lehen arretan, eta horrek erakusten duela, zelako larritasuna daukaten, arreta maila horretako langileak. ELA, LAB, SATZE, Comisiones Obreras, UGT eta SIME sindikatuek grebara deitu dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako osasun publikoko langileak. Lan uste asteazkenean gaueko 10:00 abiatu zen. Osakidetzaren egoera larria eta negoziazioaren blokeoa salatzeko protesta egin dute. Izan ere, sindikatuek ohartarazi dutenez, arazoak egiturazkoak dira. Eta horregatik, berelako konponbideak exigitu dizkiote Jaurlaritzari. Osakidetzak dauzkan arazoak estrukturalak diala, pandemiaren aurretik datozela, eta ez degula ikusten borondaterik osasun sailaren partetik konponbideak emateko edo martxan jartzeko. Orain dela urte bete, azkeneko greba eguna deitu gendun, hortik aurrera, mai negoziatzailea erabateko blokeoa dauka, ez dago edukirik, eta aitzaki bezala Osakidetzak behin da berriz erabiltzen du pandemia eta langileen eskazia beste egoera batean aplikatzen oso zailak izango liratezken neurriak hartzeko. Lakoak gutxieneko zerbitzuak ezarri ditu. Hala, ospitaletan, jaiegunetan aritzen diren langile kopuru bere egongo da larrialdietan, sukaldean eta janari banaketan. Altak eman halko dira, eta dialisi, onkologia eta atzeratu ezin diren tratamenduak mantenduko dira. Lehen arretako zentroei dagokinez, larunbatetan ohiko den langile kopurorekin arituko dira. Salatzea ere, zerbitzu minimoen interpretazioa abusuzkoa izan dela, milaka langile geratu diala gaur egun greba eskubiderik gabe. Bi eguneko lanustera daude deituta Osakidetzako beharginak eta mobilizazioetan langileen tratu txar sistematikoaz ohartarazi dute. Izan ere, osasun publikoan egoera gero eta prekariagoa dela diote, eta horrek arreta prekarizatzea ondorio gisa duela. Eta egoera horren aurrean osasun sailaren jarrera kritikatu dute. Gor eta mutu jarraitzea erabaki baitu kaleko aldarrien aurrean. Eta 3 dolu egun ezarri ditu Orioko udalak Maria Lourdes del Hoyo emakumearen hilketa matxistarengatik.
Ehunka lagunek elkarteratzea egin zuten atzo mugimendu feministak deituta hilketa salatzeko. Bestetik, Bilabonan ere elkarteratzea egin dute bikote batek jasandako eraso homofoboa gaitzesteko. Erreparazio lan handia egin behar dugu, eta herritar bezala ardura hartu behar dugu. Ez da kasu isolatua. Egunero kolpatzen eta irailtzen gaituzten sistema baten ondorio krudelena baizik. Lourdes, zuri ukatu dizuten askatasunaren alde borrokatuko gara. Azkeak izan nahi dugulako! Hamar egun geratzen dira udal eta foru hauteskundeen gaurako eta alderdiek hauteskunde kanpaina bete-betean jarraitzen dute. Alderdi bakoitzak nork bere bidetik hauteskundeak irabazteko programa aurkezten dabil. Bizkaia gero eta kohesionatua eiteko jarraitzeko lan egingo dut. Ospitala errealitate izateko prozesua martxan dago. Beraz, berreskuratu behar dugu jendearen konexioa instituzioekin nola eredugarrutasunetik. Etxebizitza duin eta eskuragarria izateko eskubide unibertsala bermatzea lehentasunezkoa da guretzat. Sozialistos gara, berme bakarra errenteriaren eta Gipuzkoaren aniztasuna bermatu eta benetako arazoei aurre egiteko. Ordenatua egin behar da, gure etorkizuna ezin da hipotekatu, ez dugu onartuko eta gure biodibertsitatea zaindu egin behar dugu. Gure mendiak ez daude salgai. Eta Gasteizko alkategaiek euren programen lerro nagusiak aurkeztu dituzte kanpaina honetan. Pasaden ostegunen hasi zen eta maiatzaren 26 arte herritarrei euren botoak eskatuko dizkiete. 5 alkategaiek 4 izpide izan dituzte azken ekitaldiotan. Garbiketa, osasungintza, LGTBI kolektiboa eta erdigunea. Hauteskunde kanpaina martzan da. Atzera kontaketa hasi da jada alderdi politikoentzat. Gasteizko alkategaiek euren proposamenak kaleratu dituzte arloz arlo. PSE alderdiak Gasteizko garbiketa izan du izpide. Eraikin pribatuetako hormetatik pintaketa bandalikoak kentzeko konpromisoa iragarri du Maider Etxebarria alkategaiak. Espazio pribatuetako pintadak kentzea proposatzen dugu jabeen eskariz eta baimenarekin. Horretarako baliabide material eta giza baliabide gehiago bideratuko ditugu. EH Bilduk berriz osasungintza izan du izpide. San Martin auzoko osasun zentroan bildu dira Eba López de Arroyabe eta Rocío Vitero ahaldungaia eta alkategaia urren ez urren. Besteak beste, Rocío Vitero azpimarratu duenez, San Martingo pak puntua eta Santiagoko larrialdiak berriro irekitzeko asmoa du. EH Bilduren konpromisua da Gasteizko eta Arabako herritarren osasunerako eskubidea defendatzea beti, euren zaintzari eta arretari kalte egiten dioten erabakien aurrean. Beatriz Artolazabal bere aldetik Bilbon izan da beste hiriburuetako alkategaiekin. Bertan bere programaren ildo nagusiak aurkeztu ditu. Azaldu duenez, konpromisoak ambizioz eta ausardiaz beteko ditu. Hiriarekin, auzoekin eta bizilagunekin ditudan konpromisoak. Ambizioz eta proposamen ausartekin egingo dut. Elkarrekin Podemosek LGTBI fobiaren aurkako egunaren baitan datorren agintaldian Gasteizko feminista eta LGTBI kolektiboaren defendatzailea izateko konpromisoa erakutsi du. Adierazi duenez lan egingo dute ikuspegi feminista duten politika publiko intersekzionalen alde udalaren eskaintza kulturala egiteko orduan.
Elkarrekin taldeak beharrezkotzat du behatokiaren lan metodologia beste udalerri batzuetara aplikatzea. Laguntza handia ematen baitu azken helburua lortzeko bidean. Hau da, gure ingurunean gertatzen diren horrelako erasoak desagertaraztea. Azkenik, PPek erdiguneko hainbat urtetarako eraldaketa eta modernizazio proiektu integrala iragarri du kaleen eraberritze integralekin. El centro no puede esperar más. Si nosotros gobernamos, si yo soy alcaldesa, convocaremos un concurso de ideas para reformar de manera integral la calle Dato y la plaza del Arca. San Martin auzoan bildu dira EH Bilduren Arabako ahaldun gaia eta Gasteizko alkate gaia. Eba López de Arroyabe eta Rocío Vitero hain zuzen. Kanpaina ekitaldi honetan osasungintza izan da hizpide, Nerea. Bestalde EH Bilduko ahaldun gaia, Eba López de Arroyabe eta Gasteizko alkate gaia, Rocío Vitero bildu dira San Martin auzoko osasun zentroan. Proposamen artean azpimarratu dute San Martin auzoko osasun zentroko PAK irekitzea eta zerbitzu publikoak hobetzea. Gasteizko eta Arabako herritarren osasunerako eskubidea defendatzea beti. Euren zaintzari eta arretari kalte egiten dioten erabakien aurrean. Gasteizko udala eta Arabako Foru Aldundia eragile aktibo bihurtu nahi ditugu, erantzunak bilatu eta exigitzeko. Eta sustatuko dugu bide lagun izan daitezela osasun arreta publikoaren kalitatea eta irismena hobetzeko ordua. Inbertsioak eta irtenbideak bultzatuko ditugu geure osasun sistema indartzeko. Eta bestetik, Maider Etxebarriak Gasteizko PSeko alkategaiak hiriaren garbiketa hobetzeko zenbait proposamen egin ditu gaur PSeren goizeko ekitaldian. Zer esan du Nerea? Maider Etxebarriak PSeko Gasteizko alkate gaiak Gasteizko garbiketa hobetzeko proposamenak egin ditu. Arreta jarri nahi dio arazo zehatz bati, margoketa bandalikoak. Etxebarriak proposatu duenez eraikin pribatuetako hormetatik kendu behar dira, batez ere Erdi Aroko hirigunean. Espazio pribatuetako pintada kentzea proposatzen dugu jabeen eskariz eta baimenarekin. Horretarako baliabide material eta giza baliabide gehiago bideratuko ditugu garbiketa ekipo bereziak sortuz. Talde antipintada horiek hiri osoan auzo guztietan jardutea nahi dugu, baina arreta handiagoa jarriko diegu kokapen eta historiagatik interes berezia dutenei. Adibidez, Erdi Aroko hirigunean. Proposamen positiboa da, gure kaleetan oso presente dagoen arazo bat konpontzeko balio duena. Eta Gasteiz garbi eta irudi hobearekin mantentzen lagunduko diguna. Bizilagunen eta bizitatzen gaituzten pertsonen onerako. Hauteskundeekin jarraituz, Nafarroara egingo dugu salto izan ere, bertako hautagaiek etxebizitza soziala sustatzeko haien proposamenak azaldu dituzte. Gu oso pozik gaude Madrilen adostutako akordioarekin etxebizitzaren legearen inguruan. Hemen Nafarroan badaukagu gure etxebizitzaren lege propioa, oso aurreratua, oso garatua, eta orain ireki da aukera gure lege propioa hemen Nafarroan ausardiarekin garatzeko. Ja, iritsi da garaia eta orain aukera izango dugu alokairuen prezioak mugatzeko, etxe gabeziaren kontra neurri ausartak hartzeko, eta orain eskatzen diogu gobernuari eta udal guztiei ausardia hori dena garatzeko hemen Nafarroan. Dagoeneko Nafarroan eta geroa baik bultzatutako neurri berrien artean programa berezi bat daukagu, Emantzipa programa, eta 5 urte geroago esan dezakegu momentu honetan jende gaztearentzat programa horrek laguntzen duela, eta gure ustez gainera paradigma aldaketa bat izan behar duena, laguntzen duela alokairuak, etxe bizitza alokatzen. Ez daukagu zergaitik erosi behar, alokatzen hortik aurrera, ikusiko dugu beste neurri batzuk, baina esan bezala dagoeneko Nafarroan badaukagu alako programa berezia.
Etxebizitza bat edukitzea arazo bat da Nafarroako gazteentzat ere. Jakin ditzagun Nafarroako hautesleek arazoari aurre egiteko dituzten proposamenak. Guk badaukagu oso arazo larria etxebizitzaren inguruan, gazteak ezin dira etxetik atera, eta esan bezala orain, eta Madrilen adostutako legearekin irekitzen da bide bat alokairuen merkatuan interbenitzeko. Beraz, gure lege propioarekin, hemen Nafarroan eta ausardia eta ambizio osoz, gauza asko eta neurri asko hartu ditzakegu. Lehen esan dudan bezala hor daukagun neurri berezia eta Nafarroan dagoeneko 5-6 urtez daramaia ezarrita emantzipa programa. Bestetik, Nafarroako herri asko eta asko biztanlerik gabe geratzen ari dira. Hautagaiek despopulazioari aurre egiteko haien proposamenak azaldu dituzte. Despopulazioaren kontraritzea Euskal Herria Bildurentzat izango da erronka handi bat datorren legegintzaldirako, eta nik uste dut politika zentrista hori ahaztu behar ditugula, eta oso transversala den gaia landu behar dela, bai hezkuntzan, osasungintzan, behar oso handiak daudelako landa eremuetan eta Nafarroko herri guztietan, eta erantzuna eman behar diegu beharrei. Gero Abairentzat da benetazko eta estrategikoki oso gai berezia, eta ez bakarrik Pirinioetan, baino bereziki Pirinioetan. Horrexegatik orain pasaden legealdian eta jarraitzen du momentu honetan martxan estrategi berezi bat Piribizi duena izena, eta esan bezala estrategi orokor bat da, ez bakarrik industriari begira baizik eta etxebizitzari begira baita ere, hezkuntzari begira, eta oso beharrezkoa da Nafarroan halako ekintzak, eta Gero Abairentzat esan bezala beti estrategikoa izan da horrexegatik Piribizi bezalako plana. Eta azkenik, Erripagaina oraindik 4 udalerritan sarituta dagoen eremua izango dugu hizpide. Izan ere, biztanleak biziki kexu dira ez daukatelako zerbitzurik. Ikus ditzagun hautesleen proposamenak egoerari aurre egiteko. Ikusi dugu azken 4 urteetan ez dela ezer egin Erripagainako arazoei inguruan, eta bai, Euskal Herria Bilduk hasieratik proposatu genuen plan ekonomiko-finantziero bat egitea, eta beti bizi lagunekin Erripagainako etorkizuna erabakitzeko. Hori da gure lehentasuna, eta horretarako lan egingo dugu, baina hasieratik bizi lagunekin batera. Lehen irakurri dut galdera, gauza bat, 4 herri dira, ez dira 2. Iruña, 4 herri hiri. Iruña, Borlata, Uarte eta Eguesibar, 4 dira. Beraz. Hor, 4 udalen arteko erabakia izan behar du. Egia da, erabaki bat hartu behar dutela, 4 arteko erantzunkizunari aurrera edo erantzunak emateko, baino hau udal politika izan behar du. Nafarroko gobernuak lagundu beharko du, baino erabakia udalena izan behar du. Etxebizitzaren aferarekin jarraituz, Carmen Díaz, PSEren Getxoko alkategaia, EAJak etxebizitzaren inguruan aplikatutako politikak kritikatu ditu. Las políticas de vivienda que se han venido realizando en nuestro pueblo por parte del PNV han apostado claramente por la ocupación del suelo extensiva, por vivienda de promoción privada y de venta libre y por un estilo de vivienda cara y lujosa que solo pueden permitirse las rentas más altas.
El problema es que esta política se les ha ido ciertamente de las manos, porque no solo ha dificultado que nuevas personas jóvenes puedan llegar a Getxo a desarrollar su proyecto de vida, sino que también las y los jóvenes de Getxo se van a otros municipios vecinos como Erandio, como Urduliz, como Sopelana, para poder emanciparse. Eta Arabako zaharetxeek eta bizitza komunitarioek grebara deitu dute. Elak eta labek, sektore feminizatu honetako langileak eskertzeko eta baloratzeko premia aldarrikatzen dugu beste behin. Funtsezko sektorea da, non emakume horiek adinekoen bizitzari eusten lan egiten duten. Behingoz, zaintza sektore honen lana egiteko baldintzak behar bezala arautzea eskatzen dugu. Egoitza pribatuen eta hirugarren adinekoen etxebizitza komunitarion sektoreko langileek betetzen duten funtsezko funtzioa duintzeko. Bestetik, 39 urte igaro dira aurten Pasai Donibanen komando autonomo antikapitalisten laukide poliziak hil zituenetik. Oraindik gertatutakoa argitzeke eta aitortzeke dago, baina horretarako bidean ari dira lanean senide eta lagunak. Gaur poliziak identifikatzeko bigarren saioari ekin diote. Zer gehiago dakigu udane? Komando autonomoetako laukideen hilketekin zerikusia izan dezaketen poliziak berriro identifikatzeko saioa egin dute gaur goizean hemen Donostiako epaitegietan. Hain justu 7 polizia dira. Joseba Merinok sarraskitik bizirik irten lekuko bakarrak aurrez ezagutu zituen poliziak material grafikoan eta martxoaren 28an ekin zion identifikazio saioari. Bertan baina 3 polizia besterik ez ziren izan eta ez zuen inorreuneko unean identifikatzeko aukerarik izan. Gaur baina, gaur goizean beste 3 polizia izan ditu aurrez aurre eta bertan saiakera izan du. Bien bitartean goizeko 10etan senide eta lagunek elkarretaratzea egin dute hemen epaitegiaren atarian Paseako sarraskia ikertu eta argitu lelopean. Bitartean gogora dezagun biktimen senidek aldarrikatzen dutena. Oinarte erakundeak edo Jaurlaritzak eragin digun min horrek horren soluzioa erraza da. Horren soluzioa da konpromisoak hartzea. Gurekin elkarlanin eta modu egoki baten eta konfiantza emanez, konpromisoak hartzen badituzte eta konpromiso horiek aurrea ematen badituzte, oinartekoa desastre bat izango zen. Baina hemendik aurreakoa berbaldin bada eta lan ondo eta txukunite baldin babe, gu hori aitortzeko inolako eragozpenik ez dugu izango. Eta Bizkaiko ehungintza merkataritzan aurre akordioa lortu dute patronalek eta sindikatuek. Ia 4.000 langileri eragiten dien lan ituna berritu dute eta 2026 arte egongo da indarrean. Bizkaiko ehungintza merkataritzan akordioa lortu dute patronalek eta sindikatuek. Ia 4.000 langileri eragiten dien lan ituna berritu dute beraz. 2015etik zuten ituna berritu barik eta akordearekin 2026 arte indarrean egongo den ituna adostu dute. Sindikatuen esanetan antolakuntza eta borrokari esker lan baldintzetan hainbat hobekuntza erdietzi dituzte, tartean soldata igoerak. Aurten 1,2ko soldata igoera izango dute 2024an 1,4koa, 3,5koa 2025an eta 2,5koa 2026an. Horrez gain, 1.250 euroko ordainsari bakarra jasoko dute.
Eta lanaldiak ere aldaketak izango ditu. 8 orduko murrizketa hitzartu baitute. 4 ordu 2024an eta 4 ordu 2025an. Gainera, nobedade moduen Plus Online bat jasotzen da lehengoko aldiz. Plus Online honen helburue izango zen apur bat konpensatzea, digitalizazioak sektore honetan ekarri dauen lankargen igoera. Gainera, berdintasun planen erregulazio bat agertzen da eta udako zapatu atzaldiak libre mantentzie lortu dugu. Bestetik, hacker talde batek 100 GB informazio blokeatu dizkio Euskalteli eta xantai egin dio. Hackerrek diru askatzen dute datu basea desblokeatzeren truke, gainera Euskaltelek ekainaren 5 baino lehen ordaintzen ez badu, lapurtutako datu konfidentzialak argitaratzeko mehatxua egin du hacker taldeak. Eta kulturarloan Green Valley talde gasteiztarrak 20 urte beteko ditu. 2024ko urtarrilaren 6an urte horrena ospatzeko kontzertua egingo dute Gasteizko Jimmy Jazz aretoan. Maiatzaren 18tik aurrera sarrerak salgai daude, tanda horretan agortzen badira, beste tanda bat irekiko da sarrera gehiagorekin. Logelan dago nire aterbea, logelan entzuten ditut taupadak, logelan balkotik irribarrera, logelan Bestetik, gaur Museo Nazioarteko eguna da, eta hainbat erakustaldi eta doako ekintzekin ospatuko da munduan bariaturik dauden museo guztietan. Gurean ere alaxe izango da, adibidez, Nafarroako museoetara bisita egitea doainik izango da igandera arte. Jasangarritasuna eta ongi izatea da aurtengo leloa. Eskuak, bisaiak, begiradak, ulermena, komunikazioa, ohitura, sormena, nortasuna, harria, zura, ura, higadura, zizelotxa, pintzela, sormena, lana, elkarlana, inspirazioa, artea, kultura. Ukitu, so egin, gozatu, sentitu, ulertu, interpretatu, zirrarak. Zirrarak eta artea, artea eta museoak. Museoak eta museoak. Milaka eta milaka dira munduan barrena dauden museoak. Ta egun, 1977tik ospatzen den museoaren egun internazional honetan, gurean museoak musutruk ikusteko parada igandera arte. Aurtengo leloa jasangarritasuna eta ongi izatea. Egunean zehar, hainbat doako erakustaldi eta bisita gidatu izanen dira Iruñean. Baina agian interesgarriena, Nafarroako Unibertsitate Publikoko Historia eta Ondarea graduko ikasleen eskutik heldu da Nafarroako Museoko maisulanetara bisita gidatua. Jasangarritasuna eta ongizatearen izenean hortaz, kulturaz profitatzeko tenorea heldu da museoen nazioarteko egunean. Eta orain eguneko elkarrizketaren txanda da.
Gaurkoan, Aritz Korsitorekin egin dugu hitzordua, Elkarrekin Podemosen Beasaingo alkategaiarekin. Gorputzak usaitzen, berota izerdipean, astiro erortzen, utzuli sartikoan, ez garen gorari, ez eta gazorik, inoiz ez da bilaruta, ez da galbiderik. Bada, 12:00 iritsi direla, heldu zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unean, eta horretarako hemen dugu gurekin Aritz Korsito, Elkarrekin Podemos Beasaineko alkategaia, ondo etorri? Gurera. Eta tira ez, bai, aipatzen nola, udal hauteskunde hauetan aurreneko ez aurkezten den Elkarrekin Podemos Beasainen, konta iguzu ez, zer nolako erronka dago eta zergaitik hau da unea ez, horretarako? Bueno, hasteko eta behin nik esan nahiko nuke izan ezker alderdi ezberdinak biltzen ditun hautagaitza bat sortzeko aukera izan dugu. Uste dugu Beasainen badala hutsune politiko bat, zatik azkeneliko urteetan aukera bat falta izan zaie Beasaindar askoi eta horregatik ez dute bozkatu. Beste batzuk gertuna sentitzen duten aukera edo talde politikon alde egin duten, ez eta ez guztiz asebete. Eta azkenik dago beste Beasaindar talde bat, talde politiko zehatz baten aurka egiteagatik bozkatzen duna. Gure asmoa da, hutsune politiko hori betetzea. Beasaindarrei ezkerretik, ezker ikuspegi batetik aukera bat emateko eta beti politika ulertuz zerbitzu bezala eta ez negozio bezala. Bai, ez da horrekin lotuta beraz, ez, zu agertzen za lehendabiziko zere, ez, lasterketatxo horretan nola heltzen diozu erronka honi? Ilusio handiz, egia da, azkenen nahi tokatu zaiten rola, alkategai izatea, hautagai asko zerela, aproposak zianak hortako, baina, bueno, danon artean adostu dugu, eta nahi eman diate hori, eta, bueno, garrantzitsuna da, danok ditugula antzeko ikuspegik, ideiak, eta, bueno, gure helburue berbera dela, Beasain arnaz berritzea eta laguntzen hobetzea. Bai, ez egia da gainera Gipuzkoan ez nahiko hasi dela koalizio morearen hautagaitza kantitatea edo ez, kopurari erreparatuta zeren erakuslea da hori. Bueno, egia da bai, 2019tik ona, bikoiztu egin da Gipuzkoan hautagaitza kopuru, eta egia da baita 10.000 herritar baino gehiago dituzten udalerri guztitan hazin da la koalizio morea, zuk esan dezun bezala. Nik uste horrek argi erakusten dola beste realitate bat badaula edo beste Gipuzkoa bat. Azkenen, publikotasunan sinesten don eta eskubide sozial guztik defenditu nahi dituen Gipuzkoa bat. Hezkuntza eta osasungintza publiko sendo bat exigitzen dituen Gipuzkoa bat. Lan baldintza duinak eta etxe bizitza eskubidea nahi don Gipuzkoa bat. Feminismotik abiatuz, berdintasunea iritsi nahi don gizarte, benetako berdintasunea iritsi nahi don gizartea lortu nahi don Gipuzkoa bat. Eta nik uste horren adierazle dela, azkenen. Ez, gainera egia da ez, hauteskunde hauetan beste foku importanteen traiko bat, bintzate presentza zabaldu edo zerbait irakurri entzunez gero ez Gipuzkoa maela hor foku nagusi bat, aldaketak etorri daitezken seinala izan daiteke horri nolako ekarpena egin diezaioke Beasainek? Bai, nik uste argi eta garbi Gipuzkoan orokorren eta Beasainen zehazki gaude eraldaketa bat sortzeko aukera baten aurren. Eta, bueno, gure asmoa da hori aprobetxatzea ikuspegi ezkertiarrak aurrera eramanez eta gure antzeko irizpide dituztenekin adostasun eta iritsiz, noski. Bai, ez lehenxago publikotasuna zaritu zara, beste hainbat ertzei ere erreparatu diezu ez, baina horri helduta egia da justu ez, Gipuzkoa eraldatu zibilbideari bukaera eman zitzaiola Beasainen bertan, oker ez banabil eta egia da ez foku nagusitariko bat ez publikotasunan jartzen zenutela, ez ikusi dugu azken urteetako politikak ez nola biratu izan dituzten agintariek pribatutasun horretara, ez nola heltzen diozue honi zehatzago edo agian Beasainetik bere ez, nola altzai horri?
Bai, Beasainen izan genuen ekitaldin, azkenen bildu genituen herri ezberdinetako ordezkarik, eta bakoitzak eman zituzten adibide asko, esan ez nola zerbitzu publikok hein handi baten privatizatu dian. Eta, guk hori kezka honez ikusten dugu, zatik ez da guk ikusten dugun etorkizuna. Azkenen nahi duguna da, publikotasunan indarra bermatu eta oso irisgarria izatea herritar guztintzako hori da. Eta beraz ez, politika horiek dira Beasainen erdigunan jarri gura dituzuenak. Hori da. Eta horrekin lotuta beraz ez ere aipatzea nola Beasainen azken legegintzalditan EAJ egon den gobernuan, zer nolako Beasain utzi dute? Nik uste dut Gipuzkoan oso bezala azkenen beraien bidea privatizatzea izan dela. Azkenen badia hainbat zerbitzu publikok izan beharko lokutenak, baina adibidez ez dakiz, zabor bilketa, garbiketa lanak, taoa, kiroldegian kudeaketa, danak esku pribatutan dare, eta hori nik guk uste dugu publikoa izan beharko lukela. Hala ere, da Beasainen aldaketa politikoak izan direla maiz, ez? Azken hamarkadetan 2011 bildu iritsi zen, tira, ez? Aldaketak egon dira, beraz, gerta daitezke berriz ere, zentzu horretan ez zer irakaspen utzi dute Beasainen bizitza politiko horrek. Hasteko esan nahiko nuke, aldi bakarretako izan dela egon dana esnat jeltzalek ez diana egon nuela etxean, baina bai egia da 2011 bilduk irabazizon, eta 4 urte behan dugu galdu intzon alkatetza. Nik uste horrek argi uzten dola, herritarren ahotsa entzun eta errespetatu egin behar dela. Azkenen erabakik adostasunez hartu behar dira, eta ezin da inongo inposaketarik egon, eta nik uste pixkat herritarrak ez dira inozok, eta gustatzen ez zaiena ikusten dutenen, botoan bidez zigortu egiten dute. Eta gero gai konkretuetara salto eginda apur bat, ez egin dugu apur bat Beasainen radiografia bera orokorretik ikusita, zer utxune nagusiri egin gura diozue aurre? Esan bezala, zerbitzu publiko gehiago behar ditugu. Hori da gure egitasmo nagusia. Azkenen, ez dakit, badakizu, hezkuntza, osasungintza, zaintza, egoitzak, danak dare oso privatizatuta eta guk hori aldatu nahiko genuke. Eta gainera ez, horrekin lotuta ere bator nola programa aurkezteko eta tiraz herritarrekin azaltzeko ere tarta izaten da ez, kanpaina, eta zentzu horretan besteak beste egia da, han eta hemen badela foku handi bat, nagusi bat etxe bizitzen aferan, ez horri nola erreparatzen diozue? Etxe bizitza egia esan asko garestitu da, espekulazioan ondorioz. Orduan, gure asmoa etxe bizitza eskubidea bermatzeko neurri ezberdinak hartzea da. Alde batetik, utxik daren etxen zerrenda bat egin nahiko genuke, alokairun merkatura ateratzen dituzten jabei hobarik eman, prezioak jaisteko. Gero Beasain, eremu tentsio duen izendatu nahiko genuke baita, alokairun eskua sartu ez izateko, eta azkenik alokairu sozialeko parke publikoa handitu egin beharko litzateke, noski. Ez, aukerak badaudela, ez, udalerrietatik alakuei heltzeko, eta etxe ez edo gabiltzala gizarte larrialdietan erabiltzeko pisuen faltaz ere ohartu duzue udalerrian. Hala da, Beasainen 3 bakarrik daude. Azkenen erabiltzen dira batez ere genero indarkeria eta gizarte bazterkeria kasutako. Beasaingo biztanle dentsitateagatik etxe horiek 3 beteta daude beti, eta horregatik gure asmoa etxe kopurua handitza izango litzateke. Eta gero horretaz aparte ere ez, justu Beasain harrera herria ez izateko, ez eta gustatuko litzaizukela aipatu duzue, zer egin daiteke hor edo zein da egoera? Guk uste dugu, hobetu beharko litzakela batez ere migratzaileentzako eta refuxiatuentzako harrera eredua. Azken finean, izan dezatela beste edozein herritarrek bezala udal zerbitzuetara sarbide unibertsal bat. Eta horrez gain, gustatuko litzaiguke lege, lan, etxe bizitza eta harrera bulego bat sortzea aholkularitza bat emateko. Orain arte ez dutena. Beste herri batzutan bada, baina Beasainen falta zaigu. Ez da, daude horre proposan interesgarriak, ez, hartu daitezkeenak eta atzan geratzen direnak. Eta egia da, ez, zabiltzutela aipatzen gizarte honek dituen erronka nagusiek, ez, nola bide eman herritik bertatik eta hor badugu ere zaintza bera, ez? Zer nolako aukerak sortzen dira?
Bueno, zaintza egia esan arazo handi da, zatik kontutan izan behar da 2030 urteako, 75 urtetik baino gehiagoko pertsonak 3tik bat izango dira. Orduan, arazoa gero ez da handi bai ingo da neinen, kontutan hartu behar da, Gipuzkoako egoitzen 80% esku pribatuetan da dela, eta guk ez dugu eredu hori bultzatu nahi inolaz ere. Lagundu behar da, azkenen eredu berri bat sortzen, adibidez Usurbil bezalako herri baten oso ekintza interesgarri jarri dituzten martxan, eta erakutsi dute posible dela beste zaintza mota bat batez ere, zaintza langileen baldintzak hobetzeko eta erabiltzaileen bizikalitatea bermatzeko noski. Bai, ez da, justu ez, lehen xago ere Gipuzkoa zitzeiten egon garela, ez, bere handi horretan hor bada erronka handia. Eta honetaz aparte ez, zaintzaren krisialdi hontaz zitzen du lapur bat, ez munduenak esan duela krisialdi anizkoitz batean sartuta bagaudela, eta da horrez agian poltsikoek eta ekonomiak hartzen duela pisua. Zentzu horretan ez, eta gaina justu ez, baseinen kafere badaukagu bertan, ez, industria, ekonomia, badago zer egiterik udaletatik begira? Bai, nik uste bai, gure asmoa da bermaturiko enplegu plan bat sustatzea, eta batez ere horrek kasu ingo lioke gazteei, 50 urte baino gehiago dituztenei, gizarte bazterkerian aurkitzen diren pertsonei, eta azkenik paroa agortu zaien langileei, noski, hori da. Eta horretaz aparte ez ekonomian ere agian baduena zer ikusia, ez? Akordatzen naiz orain nola pandemian ohartu ginen, ez? Garraioaren doakotasunak inportantzia bazuela, ez? Hor hasi ziren prezioak jaisten, gero mantendu behar izan dira, eta zuek ere garraioari erreparatu gura izan diozue, doakotasuna aldarrikatu duzue, hor bide horretan zer nolako lanak egin daitezke? Bai, hori da. Garraio publikoa sustatu nahi dugu, azkenen Gipuzkoa eremu txiki bat da, baino herri eta hiri asko ditu eta beraien arteko lotura bermatu nahi dugu. Orduan hortarako bertakontzako lehenik eta behin guain indarrean daren deskontuak mantendu nahi ditugu, baina gero, garraio publikoan prezioa pixkanaka jaisten joan, doakotasuna bertakontzako erdiesteko. Eta gainera ekonomiaz ez bere orokorren hitz egiten gabiltzara, udalerrietan, bai ala bai ez dugu merkataritzak ez, tokitik ez dakiz 0 kilometro deitzen izaten zaion horri erreparatza eta laguntzeak badu importantzia baita ere. Bai, noski, azken finean saltoki handien horren bertako merkataritzak erronka handia dauka. Orduan guk hori sustatu nahi dugu, eta azkenen erosketa saski osasungarriago bat, iraunkorrago bat eta ekonomiko bat lortu. Bai ez, eta gainera horretaz aparte ez, gizarte arloari helduta baituzte beste hainbeste proposamen, ez, horietan ez dakitez euskararekin lotuta ikusi izan dute programan, baituzte beste batzuk, zer azpimarratuko zenuke? Oso garrantzitsu iruditzen zaigu azkenen euskara ikusi behar dela benetako ondare bat bezala, eta kanpotik datorren jendeei ulertarazi behar zaio bere balioa eta estimoa izan dezatela. Orduan, administrazioan, udal zerbitzutan euskara erabilera bultzatu nahi dugu. Horretarako, adibidez, udal euskaltegin C1 maila arte euskarako ikasketak doakoak izan daitezela proposatu dugu. Gainera ez, justu ez, azken urte honetan justu euskararekin lotutako ez gatazka pilo bat ikusi ditu ez, izan protestak kalean, eta zuk aipatutako ez administrazioarekin lotutako epai horiek, osasun aldetik ez nolako euskara osasuntsu dago Beasainen? Bai, Beasaina da nahiko herri euskalduna dela, baino baita egia da, kanpoko jende asko degula bertan, eta herritar maila handi batek euskararekin arazoak ditu. Orduan horregatik azpimarratu nahi dugu udal euskaltegin garrantzia eta bertako ikasketetan doakotasuna. Baina egia da justu ez, dizunaren arira importantea badela nahiz eta herri euskaldunen ez ditugun horietan ere sustatzea, ez, alaxe iraun dezan. Eta aparte ez, herria bizigarri egiteaz gabiltzala, hirigintzari lotuta ez, horre herriz herri beti agertzen dira, ez, gatazkatxoak izan ez dakit plaza bat dela, bestea dela, hor zer nolako asmoak dituzue? Guk hirigintza ikuspuntutik pare bat proiektu bultzatu nahi ditugu, batez ere olaran eraikinaren birgaitzea. Eta aspalditik utxik dagoen eraikin bada, eta gustatuko liketzaioke porteria auzoko erreferente izan daia, beti gizarte erabilera emateko. Bestalde, gustatuko litzaiguke
Bernedo aparkalegua eta pergolak lotuko dituen zubi baten eraikuntza ikertzea, azken finean Beasaingo trafikoa arintzeko eta irisgarritasuna hobetzeko noski. Proposamenak baituzu, ez dira gutxi, ez, justu lehen xagora aipatzen genuen, ez nola egun hauek badiren, hause esplotatzeko garai edo nolabait esaterako, nola ikusten dituzue herritarrak, ados dira, ez, zuen proposamenekin, ez, nola izara bizitzen kanpaina aldi hau? Bueno, esan, lehenengo aldian ez, gutzako berria, netzako, behintzat, eta oso gauza politia iritzu zait, Azkenen jendeekin hitzein dezakezu, bereien kezkak entzun, eta aholkuk ematen dizkizue, eta, bueno, egia esan oso osasungarria iritzu zait, hartu eman hori. Bai, ez, gero lehen hasieran ere, ez, aipatzen genuenean zergaitik, ez, koalizio morea Beasainen, ez, hor zeutxune ez diren eta zerrez aipatu dizkiazu, eta hor bai beste aipatzen zenuela, nola badagoen jende bat boskatzera ez duana, ez, egia da urtengo hauteskundei begira, ez, mundu guztiari dela hitz egiten abstentzioaz, eta tirazonek ekar ditzaken arriskuaz, ez, nola erreparatzen diozu horri? Egia esan dola hilabete bat Arantzazulabek aterazun demokraziaren inguruko ikerketa bat. Eta hor erakusten zuten ondoriotako bat zan, 3 pertsonatik 2 ez dutela ikusten inongo aukeraik politikan beraiek inongo eraginik izateko. Nik azpimarratu nahiko nukeena da, gure sistema politiko hurbilena udal hauteskundek diala. Eta beraz, hor bai izan dezakela eragina zure botoak. Orduan, oso garrantzitsua iritzu zait, herriko udal hauteskundeetan partaidetza bultzatzea. Eta jendek sinitsi ezala benetan gauzak lortu ditzaketela udal hauteskundeetan. Bai, ez, egia da batzuetan azken abitu gaituztela ez 4 urterik behin bozkatzera eta normala ere izan daitekela ezelako atxikipen falta ala ere ez, tira ikusi dugu ez, gobernu zaitugun hainbat tokietan eta gen horretara ere bultzatu egin dituztela, baina badaudela beste modu batzuk egiteko, ez da? Bai, noski, hori da. Azken finean, garrantzitsuena herritarren ahotsa entzutea eta respetatzea da. Eta gero, alden heinean, aurrera eramatea beraien produktuak, beraien bizitzak hauetzako noski. Eta okerrez, banabil horre kuskusatzen aritu naizela, karo, Bizkaitik ez, festak eta abarrak ez dut hainbeste kontrolatzen, baina ikusi dut Beasainen justu gainera festak laizter gainean dituzuela, ez dakit, datorren asteburuan izango... Bihar hasten dira, urrengo hasten hasten zela, nola, ez, kanpaina baten erdian ez nolakoak izango dira, edo nola... Bai, bueno, hor, kuriosoa da, ez, zatik azkenen horrek ematen dio, herritarrak ibiliko dirala kalean, oiz baino askoz gehiago. Orduan, bueno, danetik izango dugu, jendeakin hartu emana emateko aukera gehiago, hitz egiteko, beraien iritziak entzuteko, eta, bueno, hortik ikasi behar dugu, noski. Beti jai giron, noski. Beraz, bukatze aldera, ez, zer mezu bidali zure herriko herritarrei maiatzaren 28 begira? Bueno, esan guk ezkerretik jardungo dugun aukera bat izango gehala, eta batez ere lehen esan bezala azpimarratu eta bultzatu partaidetza. Bozkatu dezatela, zen eta hemen benetako oinarrizkoa dena, boto eskubidea bermatzen da, eta beraien eragina izan dezatela. Horrekin hemen zutziko dugu elkarrezketaritz, mila esker gaurrekin tartetxo hau hartzearren. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukarara, besterik ez gure aldetik, horiek izan dira gaur eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eusatarian daudela eskuragarri. Gero arte ondo izan.